Txikitan zer egiten zenuen oporretan? Ni udako oporretan kanpamentu eta baten nintzen, eta han gauza asko egiten genituen, mendira joaten ginen, baita ere txirrindula zibiltzera. Zenbat lagun joaten zenuen? 20 inguru edo joaten ginen, 20 lagun inguru. Errutxapeatik edo... Bai, abentura taldearekin joaten ginen. Nik txikitan 15 urte arte joaten nintzen herrira, uda osoan nire gurasoekin eta nire anaiarekin. Joaten nintzen ere Salobera 2 aste oporretara pasatzera, eta hori ez dakit, Hondartzara joaten nintzen nire anaiarekin eta hori ez dakit, txirrindularekin ematen genuen bueltak eta hori. 2011an oporretan zer egin zenuen zu? 2011an Parisera joan nintzen, klaseko lagunekin, eta hori ikasbidaia zen, eta han parra batzuk egin genuen, eta baita ere Louvre ikusi genuen, eta Torre Eiffel, Notre Dame, turismo pilo egin genuen, eta hori 2011an hori zute egin zenuen. 2011an joan nintzen 3 lagunekin Morroko ikustera, eta hori egon ginen hori 15 egun, eta hori oso polita da, oso ikusgarria da. Joan behar zara oso polita delako bai. Egon ginen hiri desberdinetan, eta hori ez dakit, ikusten duzu hor desberdintasun handia. Penizkolara joan nintzen ere, familiarekin, eta hori egin nuen. Oso ongi. Abendurako zer asmoa duzu, zer egingo duzu oporretan? Oraindik ez dut planarik, baina nire ustez hemen geratuko naiz familiarekin, urtero bezala, eta hori, nire familian Gabonetan asko biltzen gara, eta hori ospatzen dugu Solentxero gaua, eta hori. Atortxurrok ikustera asmoa dut, ez dakit, eta Gabontxarran ere parra botako dut. Zuk zer egingo duzu? Ni abenduan ez dakit, hemen geratuko naiz nire familiarekin, 25ean joango naiz nire osabaren etxera afaltzera, eta gero itzuliko naiz Errotxapeara, farraldi bat botatzera, eta ez dakit, Gabontxarran joango naiz, herrira joango naiz, eta ez dakit, segurazki itzuliko naiz Iruñera. Eta gero ikasiko dut pila bat, azterketa pila bat egingo dut unibertsitatean.
Hori da. Zongi. Primeran, oso ongi.